Gema Zabaleta, PSE-ko kideak, orain zedela hiru urte utzi zuen politika aktiboan, Jaurlaritza lagatzean. 25 urte egin zituen politikan, kargu desberdinetan. Orain, buru belarri, euskara ikasten dabil. Berria arekin egonda, Laskaoko Maizpide barnetegian. Politika bizi duelare nabari zaio. Euskara ikastea deskubrimiento ikaragarria izan da, bai. Orduan, zoritxarrez nire ustez hemen Euskal Herrian bi kultura, gaztelaniaz eta euskal kultura, bizkarra emanez bizi dira, bai. Eta orain deskubritu dut euskal kultura, literatura, musika, dena, bai. Eta nolabait deskubritu dut nire nortasuna, bai, aldi berean, bai. Orduan, irakasleek edo irakasten duguna, ez da bakarrik hizkuntza bat, baizik eta bueno, nortasuna eta Euskal Herriko nortasuna eta hori izugarrizko garrantzia du nire ustez. Lehentasuna nire ustez Eusko Jaurlaritzaren edo administrazioan, hemengo administrazioen lehentasuna izan behar da sustatzea eta bultzatzea gure hizkuntza eta gure kultura. Nahikoa sustatzen da? Ez dut uste. Inbertsioa handia egin behar da hori defendatzeko eta hori bultzatzeko. Ezinbestekoa da inbertsio ekonomikoa. Gustatuko litzaidake eta beti izan horrela izan da Alderdi Sozialista, baina gauzak gertatzen ari dena ikusten, bai, hemen gertatzen ari dena gauzak ikusten edo proiektu berriarekin, baina Euskal Herrian pentsatzen, bai. Alderdi Sozialistaren, baina Espainiako Alderdi Sozialistaren menpe bizi da alderdi, Euskal Alderdi Sozialista, autonomia falta nire ustez. Era bat berritu behar da eta nire ustez falta da hemen bizi garenentzat edo bizi garenei ematea diskurtso berri bat eta proiektu berri bat, hori falta da, bai? Orduan, bueno, aldatu behar da, errotik aldatu behar da nire ustez Alderdi Sozialista, bueno, ez da, ideologiari edo proiektuari dagokionez, baina gero erantzun egokia egin behar da, edo egin, bai, egin behar dio gure gatazka politikoari edo Kataluniaren edo Kataluniako gatazka politikoari. Kataluniako bidea eta Euskal Herriko bidea nire ustez bidea bera da edo izan behar da eta hori da erabakitzea, eskubidea onartzea, akordio politikoa lortzea hori egiteko, eta gero... Zine, norekin? Estatuarekin? Bai, eta, bai. Eta estatuak ez badu nahi? Bueno, horrelako Kataluniak jartzen hasi da prozesu berria, eta prozesu hori da deskonektatzeko. Baina hori momentu batean aldez edo moldez konpondu behar da. Eta konpondu behar da negoziazioarekin, eta hori gertatu da Eskozian, hori gertatu zen Kanadan, eta hori bide demokratikoa da horrelako gauza konpontzeko, baina estatu demokratiko batean, bai. Orduan, momentu batean nire ustez hori iritsiko da.